Bueno, ba, lotura hori mantendu nahi dut, ez? Azken finean, nik Euskal Herria oso kutxuna dut, eta hemen azkenen pentsatzen dut potentziala handia daukagula, ez? Gure historiari buruzko, bueno, ba, nondik norakoak eta ikertzeko. Eta hori ez denai, utzi ez, nik Euskal Herriko bueno, ba, kultura eta ikertzen jarraitu nahi dut, ez orduan nolabait ba, bi gauzak uztartzen nahi, ez nire karrera akademikoa bai Dinamarkan, ez, eta Ekialde Hurbileko kontestuan, baino baita noski Euskal Herriko bueno, ba, azkagun altxor arkeologikoak ikertzen, ez? Hori funtsezkoa iruditzen zait eta bai. Eta oso oso interesgarria eta potentziala handikoan ikuste dut. Orduan ba, hortan jarraituko dugu. Gizartearen aldetik gainera interes berezia daukala, ba oso mitifikatutako garaiak dialako eta gezur asko kontatu dizkigute kanpotik eta barruan ere ba oso oinarri gutxirekin gainea eta fantasia asko, oso ipui politak dira, baina ipui horietan ba bereizi behar da zer dan egia eta zer ez eta horretarako horrelako lanak ba apasionantia dira, oso interesantia dira eta gainera ba, ematen digute argi asko gure iraganari buruz.